Gizartearen monetak eta euskal monetak elkarlanean mugaz gaindiko moneta osagarrirantz ematen ari diren pausoak aurkeztu eta plazaratu dituzte Baigorrin larun batean. Eta Baionako festen 5 afitxa proposamenak ere ezagutuko ditugu. Arratsaldeon ikus-entzuleok, baina lehenik laborariek egin duten protestetara jo behar dugu gure atzean dagoen A63 autobideko irteera blokatu nahi baitzuten Europako politikak eta etxean ere. Dituzten arazoak salatzeko, baina prefekturak ez die halakorik egiten utzi, jarraian xehetasunak. Ongi etorri. Laborariak beti kesu eta bideetan barna ibilki astelenuntan, goizean elkarretaratzea hau egin dute Beskoitzen, gero beren xedea zen autobidea blokatzea, baina azkenean ez dute baimenik izan, eta beraz protesta hau egin dute Baiona aldean, hiri erdialdean. Dezepzioa nagusi, azkenean agintariek ez baitiete baimenik eman A63 autobidea blokatzeko astelen goizuntan. On est déçus par cette attitude. Avec toutes les autorisations légales, on a fait plus blanc que blanc et ça joue pas en notre faveur. Laborari hauek diote Mercosur akordioa kaltegarria dela ez dute begionez ikusten Hego Amerikako ekoizpenak Frantziako estaturat sartzea. Nous, on veut défendre le bien manger, le nourrir sainement et tout ça, quand ça arrive de l'étranger, c'est pas du tout pareil. Kalitatea zaindu nahi dutela diote, osasun mailan eta arau desberdinak izatea ez dute bat ere begionez ikusten, energien arloan Europa osoan prezio berak izatea galdetzen dute ere, zerga gehiegi dagoelako Frantzian beren ustez. Kezka ere, azkuntzek jasaiten dituzten eritasunak direlata. Et on veut essayer de changer tous les protocoles parce qu'on décime beaucoup d'élevage. Eritasunen inguruko protokoloak aldatu behar dira duela 3 urte, kabala guziak hiltzizkioten eta ezin da molde hortan segitu, laborari hauek gogoratzen dute asarre direla aspalditik eta gobernu aldaketek ez dute deus konpontzen. Il y a quand même beaucoup d'inquiétudes. On a surtout passé une année 2024 aussi très dure, due aux aléas climatiques notamment. Iaz urte zaila izan zuten, aroarengatik oroz gainetik, behi irikien azkuntzak desagertzen ari dira bidasune aldean, mendigunea izendatu nahi lukete, laguntzak eskuratzeko, baina izendapen hori helduko litzatekelarik ere, berantegi, seguraski. Laborariak beti erne astelenuntan, Baiona inguruan, ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea, kaso egin beraz, bideetan barna. Angelun 30 urteko gizonezko bat oso larri hartatu behar izan dute larun bat iluntzean, dirudienez oso edanda eta drogenpean zeuden 2 gizonak liskar betean hasi eta batak besteari lepoan labankada bat eman dio. Gertaera arratsaldeko 8:30 inguruan jazo da Jordiz igaro bidean, Aturri ibarretik aldira doan errepidetsuan. Eta ambulantzia eta suhiltzaileak bertaratu direnean, biktima bihotz eta birika geldialdian zegoen. Poliziak ustezko erasotzailea atxilotu du liskarra gertatu eta gutxira. 34 urteko gizonezkoa inguru horretan furgoneta batean bizi da eta Baionako komisaldegira eraman dute. Gizartearen moneta eta euskal moneta edo euskoa elkarlanean mugaz gaindiko moneta osagarrirantz ematen ari diren pausoak aurkeztu eta plazaratu dituzte Baigorrin larun batean. Euskoak Ipar Euskal Herrian 12 urte bete ditu eta Europa mailan moneta osagarri handiena da, eta honen esperientzia eta ibilbidea oinarri hartuta Euskal Herri osorako moneta sortzea dute xede. Duela 4 urte gogoeta bat pandemia garaian ereman ginuen, ikusteko ze baldintzetan zabaltzen alginuenez eusko tokiko moneta hori egoalderat, hasierako estatutuetan ere txertatu ginuen aukera hori, beraz alapensatua izan dat jesna hasieratik, eta azken dilabeteetan, bai Baztanen, bai Oarsoaldean lagun talde batzu egituratzen hasi dira, izan enpresaburu, hautetxi, herritar xume, tokiko moneta horien inguruan hausnartzeko, eta euskoaren
sedea da, horren laguntzea, formatzea jende hori, eta bide lagun izaitea mugaz gaindiko tokiko moneta bati buruz bidea irekitzeko. Eta bide horretan lehenik Nafarroako Baztan eskualdean eta Gipuzkoako Oarsoaldean egingo dira lehen esperimentazioak. Baztan landa eremua delako, bere ezaugarriak dira herri txikiak, sakabanatuak, demografikoki jendea sakabanatuago, ekonomia bera ere ekoizpen txikikoa da, autonomoak eta badaude, baina ez daude enpresa handiak eta ez. Landa edo nekazal eremuarekin lotakoak. Aldiz, Oarsoaldea, justu bere ezaugarriak kontrakoak dira. Bada eremu urbano bat, bada densidade handiko eta populazio handiko eremu bat, bada komertzio, zerbitzu, enpresa, ekonomiak berak beste ezaugarri batzuk baditu, eta orduan nahi ditugu bi esperientzia pilotu hauek egin, eta hortik ondorioak atera, gerora beste lurralde batzutara zabaltzerakoan zerta nola egin beharko dugun lurralde hauen ezaugarriak kontuan hartuta eta tatako ondorioak kontuan hartuta. Gure analizian arabera ezin ginuen 7 probintzietarat goizetik erratxola pasa, beraz hasiko gira 2 prototipoekin, bai Baztanen, bai Oarsoaldean, gure asmoa da 2026an lehen euskoak zirkulazioan ezartzea hegoaldeko 2 eremu horietan, baina tartean badituko hainbat urrats pasatzeko, juridikoak, antolaketa, gobernantza kontu horiek, baina goizuntan urrats garrantzitsua da, proiektua partekatzeko eta herritarrekin asmatzeko ondoko urratsak. Eta urrats horri indarra emateko bertan egon dira Hirigune Elkargoko, Gipuzkoako Foru Aldundiko eta Nafarroako Gobernuko buruzagiak ere. Alde batetik nortasunarena, bestetik ere tokiko garapena eta aldi berean ere komunitatea indartzea. Komunitate izaera horri eustea guretzako euskaldun bezala ere oso importantea da. Eta aldi berean ere behar ditugu proiektuak, mugaz gaindikoak, zubia eraikitzen lagunduko dutenak eta horri garrantzia ematen diogu eta hortaz bide hori interesa handiarekin ikusi dugu orain arte eta hortaz laguntzeko prest eta bide hau elkarrekin egiteko prest dago Foru Aldundia. Moi, je crois beaucoup que l'esprit de communauté passe aussi par l'utilisation de la monnaie. Komunitatearen izaera horretan txanponaren erabilerak indar handia duela dio. Txanpona gizarte baten erlazionatzeko ardatz nagusienetako bat dela eta Europako nazioen historia dela horren adibide. Eta horregatik proiektu honekin bat egiten dutela eta zentzu horretan sakondu behar dela pentsatzen duela. Il faut aller plus encore dans cette direction. Eta gizarte eta lurraldeari ekardakiokenaren inguruan, jada Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberoako esperientziatik. Gure ustez lehenik aberastasunen finkatzea lurraldean berean eta hor bat ditugu datu batzu ere frogatzen dutena hornitzaile berriak hartzen dituztela enpresek, kontsumitzaileak ere egin ohidurak aldatzen dituztela erosketak egiteko mementoan, beraz onuragarri da olako tresna ekonomiko bat zaitea lurraldearen bizitza mantentzeko eta uste dut horrek duela interesa piztu bai Baztan aldetik, bai Oarsoaldetik. Eta datozen urteetan ikusiko da interes horren ari muturari tiraka Euskal Herri osorako sare bat osatzea lortzen den. Bost afitx hauetako bat izango da 2025ko uztailaren 9-tik 13 ospatuko diren Baionako besteen irudia.